Ander Ganzabal, endegarren hirugarren postua, nekatzen zera galdera berdinanekin. Baina, bueno, pixkanaka aurreago zaude, gaur Aimarrek jo du azterrikan gora, eta egia da, ezin izan dezuela jarraitu. Baina, bueno, lehian egotea oso sintxasio ona da, eta sinale noizbait iritsiko dala. Bai, bueno, azkenien beste podium bat esasun moduen, posik egotekoa da hor beti lehian egotie, da azterrikan Aimarrek oso fuerte jo dau, gero ni atxetik junaz da bakarrik bekoron edol, baina kajakoak berantza atrapiozta, bajadie bastante peligrosa esan da dana jokatu gure bajada baten, da atrapeozta, entrenazionerako ganetik paseozta, da hirugarren. Zorun txapelketako ko-lider jarrizea puntu berdinekin, lehia hori ere buruan dezu? Bai, azkenien pasen urtien lehendakari txapelketa irabazinaben, da ondo pasen aben udan maiotagaz, da maiot hori defenditzen, da aurten urte hasieran Euskaldun txapelketan bardin egin alba dugu, hobeto. Nola daude hankak, orokorrean iaz baino hobeto, esorren ezin dugu nahi ondo ikusi, baina orain badirudi martxora hobeto iritsi zarela. Bai, pasen hastien esan otxun moduen ez, plana aritzegaz urti apurbet astiro basti esan da gero forma hori hobeto mantentzie martxoan da aprilean, da usteot lortuten ari garela ez, pasen urtien eskintzan hain finibili batez be denbora bierdien da aurten aber regularago garen izen. Eta helburu hori edo planifikazio hori nora begira da? Espainiako kopak, Santiago Valenciaga, Nafarroako itzuli, beste kanpoko itzuli batzuk? Bai, azkenien batez be pentsaten hori maiatzeko karretara ez oso bezala, maiatza oso fuerte ator, Santikuz dekogu, Valentziaga dekogu, Nafarroko itzuli dekogu, da batez be hori maiatzen zentratan. Maiatzean garaipenak ospatuko ditugu? Ea holandan, da lehenagoa dago haueto. Zorio. Mila esker.